Long skate skateboard modalitate bat da eta izenak adierazten duen moduan ezaugarri nagusia taula handiak erabiltzea da. Baina horrela definitzea oso labur gelditzea da. El mundo del long skate es un mundo, la verdad es que es bastante amplio. Ofrece muchas posibilidades para disfrutar, desde ir al paseo más tranquilo hasta hacer las bajadas más radicales, con los derrapes más radicales, lo más bruto que hay. Cada modalidad pues tienes algunos detalles pues, en componentes que te lo favorecerán más que otros. Hainbat luzeratako taulak daude, okerrak, zuzenak, baita gurpil desberdinak ere. Makina bat neurri, forma, gogortasun, ardatzak ere asko. Long skatea oso komplikatua da edozein hasi berri nahasteko modukoa. Y eso es un poco el mundo del longboard. Hori dela eta profesional onak topatzea garrantzitsua da, debik kajuna dendakoak adibidez. Lo que necesitas básico son las rodilleras, las coderas y el casco. El casco es muy importante porque cualquier caída puede hacer daño, parece que no, pero se pillan velocidades altas con estos monopatines. Y luego, pues ya si te quieres meter en alguna modalidad un poco más radical, downhill imprescindible, y para derrapes imprescindible, guantes que lleven estas placas que hacen que te deslicen las manos, en vez de dejarte la piel. Ikusten ari garena freeride da, jaitsieraren, karbaren eta derrapatzearen artean dagoen modalitatea. Bakoitzetik zerbait hartzen du, eta surfarekin eta snowboardarekin antzekotasun handiak ditu. Hori dela eta jarraitzaile asko ditu. No sé, veritat, jo també començava amb l'skate petit a tota la vida, amb els amics i tal, i va ser allò que vam començar a fer surf, vam veure taules d'aquestes que era com que aquí ja no hi ha moltes onades, doncs, clar, començaven i agafaven una taula d'aquestes i feien com surf pel carrer. I així, bàsicament, vam començar. Skaterrek izaten dituzten sentsazioen berri jakiteko onena irudi hauek ikustea da. Las sensaciones son, la verdad es que bastante adrenalina, pues sobre todo en bajadas y derrapes es muy divertido estar muy cerca del asfalto derrapando en inercia, aparentemente fuera de control. No sé, eso es a mí lo que más me engancha de esto. Long skatearen hainbeste aldaera egoteran erabiltzaileak oso desberdinak dira euren artean. Eta hori da behar bada, kirol honen bertutetako bat. Bakoitzak jeisteko modu bat aukeratu dezake. Doncs el mètode és diferent perquè imita més el que és l'antic longboard, que era com jugar amb els peus i fer moviments diferents. O sigui, volia imitar el surf i no volia imitar el que és això del long. I no sé, són moviments diferents, amb més flow, més tranquils, no tant a sac o baixada, sinó això és més pel passeig, quan acabes de fer surf, estàs tranquil, no sé, és divertit. La filosofia és el bon rotllo que hi ha, o sigui, quan vas amb long, no sé, és més o menys com un grup d'amics que quedes per anar a passar-t'ho bé. No existeix una competitivitat per allà qui és millor, per allà qui és més ràpid. Més o menys anar baixant, anar rient, a veure qui fa millors trucos. No sé, no és competitivitat total, sinó és com un grup d'amics que queda i per passar-s'ho bé. Hala ere, erraza da emozionatzea eta norberaren mugak ukitzea. Babesgarri honenekin joan beharra dago, izan ere 50 km/h abiaduran erortzea, mingarria eta arriskutsua izan daiteke.
A veure, depèn. Si vas protegit i tot i tens en ment el que pots fer i el que no, doncs pots fer-ho correctament sense cap perill, més o menys. Jaitsierak egiteko tokia proposa aurkitzea ez da erraza, askotan bidean kotxeekin egiten dugu topo. Gaurko protagonistak Sitxezekoak dira guztiak eta herri inguruan aurkitu dituzte jaitsierak egiteko tokiak. Seguru zuen parajean ere irristatzeko tokiren bat badagoela. Para hacer bajaditas y algunos derrapes y un poco aprender, pues necesitas eso, que no haya tráfico, bajadas largas y bueno, la verdad es que paciencia, porque si no tienes a alguien que te suba tienes que subir luego andando. Pero bueno, básicamente es eso, nada más. Aquí tenim Olèrdola, que és una baixada d'uns 2 quilòmetres aproximadament, que pràcticament no hi ha trànsit i la veritat és que per anar practicant i anar agafant seguretat doncs està molt bé. Monopatinaren mundua kaleetatik salto egitea eta skate parkean ibiltzea baino ez zela pentsatzen bazenuten, oker zeundeten ba. Ikusten duzuenez hainbat aldaera ditu eta bideetatik irristatuz, sentsazio berriak izan ditzakezue. Hau da long skatea, gaur ezagutu dugun kaleko kirola.